7 urte daramatzagu kalean lortutakoa ospatzen. Lortzeke dauden oinarrizko aldarrekapenei kaso egin dezaieten eskatzen eta osasungintzan zein pentsioetan negozio egitea helburu dutenen eraso berria ekiditen. Aurtengo lehen 6 hilabetetan premiazko eta ezinbesteko borroka dugu irabazteko. Pentsiodun guztien gutxienezko pentsioa lanbide hartzeko gutxieneko soldatarekin parekatzeko duten diru sarrera nahikoak bermatzea eta pentsionetan generoen arteko aldea murriztea laguntzea. Hori arrazoizkoa da. Badakigu nola lortu gure kasu egitea. Egiten ari gara eta 2025 hau zalantzarik gabe behin betiko urtea izango da horretarako. Deno batera, gizonok, emakumeak, langileak, pentsiodunak.